beste punta edo kukainara etorri gara. Bizboko aste nagusian ezinbestekoa den kontura atera. Hemen gazte hauek zer dioten? Hauek bai gazte hau sartak. Kukainatik botatzeko denok edo zer? Zegaitik horren besteko beroarekin freskotasun bila edo zer? Bai. Eta ze, bandera hartzeko itxaropenez edo? La peña indauzu somos, la peña indauzu. Indauzukoak. Indauzkoak? Eta ze hartzeko esperantzakin, o? Hombre, bai. Nork lortu du, eta ez dezalak ezurrik esan, nork lortu du bandera hartzea? Begira. Honek bai. Eta zer sentidu zen duen bandera hartzerakoan? Ez dakit, emozioa, ez dakit. Eta gero, lagunen artean ospatuko edo zer? Ospatu zen duen? Ardo botila edateko gaur, gabean. Botila, ala kalimotxoak gian, freskatzeko ez da, hori da. Ea, sorte hon, eta uretara erortzen kontuz. Ostia handiak izaten baitira. Mi asker. Bueno, Azkapeña konpartxa internazionalista. Eta kukainan parte hartzeko prest, idurudienez? Denetariko prest gaude, eta bueno, ja joango gara, ber nola dagoen. Gainera, zuen konpartxa berezia da izan ere deukozu ez hainbat eta hainbat bandera, ez? Korsika, Euskal Herria, Katalunia, beste bandera baten bila joango zarete gaurkoan. Saiatuko naz, baina nire lehenengo aldia da eta ez daki nola aterako da. Eta beldurrik uretara erortzekoan min hartzeko edo holako tripada? Ez, agian sekitasuna eta hori, baina mina ez dut uste. Eta konta ikustu da zerrekin duzu bandera hartzen baldin baduzu? Gure konpartxeroekin ospatuko dugu, eta bueno, ez dakit, dena den, ez dut lortuko, oso ziur nago ez dudala lortuko. Tira, pizka bat ezkorra ikusten zaitut, Animo beraz, Eta batez ere espektakula emateko. Eta Azkapeña hor dagoela esateko, ez da? Bai. Hiru ikur, aurten beltzak nola ez, eta ez markatu bada uretara. Bueno, beraz. Venga, Tania, hauza nizka. Iepa! Haupa gorka, venga! Lehenengoko ikurra hartu du. Zarataz konpartxarentzako lehendabiziko ikurra. Zaratazek ere ematen du. Urko, venga, aurrera. Kukaina berriz ondo prestatzeko. Plan muerte. Haupa garazi. Venga, botada nahi zuelako. Zeberako. Haupa, Fren. Venga, aurrera, bakoitzak bere teknika dauka. Aspirazio bigoa. Eta euri bigoa. Urko altzaporburen izenean badijoa. Eta... Bueno, Urko, kukainaren profesionalaia dagoeneko, ez da? Kobratuko banu hobeto esango esan, bai, lego ketxarto ez. Konta iguzu zertan den kukainaren asunto hau, zertan datza? Gia esan da, historia nondik datorren ez dakit, ni bakit Euskal Herriko hainbat herrietan egiten dela, eta ni Algortako izanik. Algortan egiten da kukaina beti da ni txikitatik, eta pentsatu goenen erreka hau berreskuratzeko kutsatxaileak kutsatxari usten dioten, eta herriak erreka aprobetxatzen dagoen, eta bueno, hau da beste ekimen bat antolatu duguna. Iaz behiziko bloka antolatu genuen eskalatzea eta parkatu baina. Eta uretan jausten zarela eta beste, eta bueno, aurten psikoblokatu antolatu, iaz zauritu pare bat egon zirelako, baina bueno, aurtengo ikusi zuen, kukainari jenderi asko gustatzen jako, eta pena merzia, jendea biltzen dago, eta bueno, erreka bereskuratzea da, eta
beste ekimena bat, herriak parte hartu dien. Eta goitik bera bustita ikusten zaitut, eta baina aurtengoan ezin izan duzu makillarik hartu? Ukutu dut, baina ez da landabe, bueno, bete da beste kanpotazak, konpartzerak ezirenak eta parte hartzera urrutzen direnak, sariak eroan detzatera eta beste eta ondo da hori. Ederto, eskerrik asko urko. Venga, Txetxu. Txetxurekin lehenengo buelta amaitzen. Iazko gaiunba agaz, Txetxu. Hora, Txetxu! Pena hauxe, makina geratu da, okertu egin du, baina izan du. Nik dinot, makila espadu hartu ez duela, tio. Bilboko konpartzetan. Herriak esaten duena entzuten dugunez, aurrera jarraituko dugu, makila eraman behar da. Aitor, venga, makila zurea oso zaila dago, orain oso zaila dago, baina makila osorik eraman behar da. Venga, Aitor! Iepa! Aurrera, aurrera! Iepa! Aupa, Edgar, tío, txapela zuretxa. Bueno, gaudela Edgarrekin eta lehendabiziko saria erabazi duela aurtengo kukaina. Zer moduz? Oso ondo. Zorionak azteko, Kostata baina zer lortu duzula azkenean? Kostata baina lortu duzula azkenean? Bai, bigarren txanda, ha sido por el maquileste y hasta el final. Eta gainera, 3 buelta eman, min hartu eta gero etorri da. Baina hartu dut. Eta orain zer, gozatzera, zer egingo duzu, hau ospatzeko? Lagunekin invitatuko dut algo y de fiesta. Ederto ba, ondoko pasa? Venga, bideske. Lehenengo aldia da, hemen kukainaren gotzen zarena. Ba, ez nuen uste irabaziko nuela, baina azkenean korrik hasi eta hartu. Eta gainera, dagoen beroarekin zenbat eskartzen den ura. Bai. Orain vamos a ir ahí a saltar. Gainera, jongo zarete salto egitera. Hori ere, aurtengo movida bat da, edo? Ez. Ez daki. Porque nos da la gana. Danak guretara, venga! Txapuzón! Aste nagusian, ekintza freskagarrenetakoa bukatu da. Kukainak amaitu du. 3 banderatxoak hartu dituzte dagoeneko, eta hainbat izan dira zaplastekoak zein zipristinak. Hori bai, freskotasuna guztiaren gainetik.